Ara, hause da, beraren izena, noiztik dekozu arrisko bihotza. Gaztainondozko ohol oso zabaletik ataratua, pentsa ezazue, hause da zabalera, izan beharko zan gaztainondoia haundi bat. Zeiz ladatzen dago, alde batetik, forma antropomorfika bat daka. Hau da, gizakia edo saiatzen da isladatzen. Ezurdura, hor dau, eskeletua, eta gero baita importantiena, justu azkeneko partikula edo isladatzeko izango ziren zelulak. Gizakiaren zelulak hor dauz ere representatuak. Beste aldetik, badau horri gizaki ere batzutan azkenian bukatzen gara oso sentimendu edo emozio oso aserretuak, ez? Orduan horrezeatik esaten dut nik arrisko bihotza, azkenian norberak barruen batzutan gogortu egiten da bihotza eta harri bat bihurtzen da, ez? Hau da, bihotza, arrisko bihotza. Horren gauza guztioi erlazionatzeko erabiltzen dut musika. Musikaren bidez danak, osea, zelulak, ezurdura, arrisko bihotza eta guztioiek apurtxu bete elkartu egiten dira, ez? Eta honegaz edo egindako musika pizkat iluna da, sakona hori isladatzeko aserrea. Vale. Hor baita badeko barruen, gorputzaren barruen badau erresonantzia kaja. Instrumentuak beti badauke, soka asko instrumentuek kaja de resonantzia. Ordun hor dago. Gure bularrean, hala edo nola esateko. Ia zelan ataratzen da, nahi gogu probatxu bete hori soinua atarateko.